pixka bat atzeratzen da, baina hemen daukagun jadanik urteroko udaberriko kontzertu. Aurten, eszenatoki berri dauzko, aspalditik sortzen ez genuena. Toki ederra, osoa proposa, gaurko emanaldira. Gako kontzertua bizatik amanatuko dugu. Aurrenekoan, gure errepertorioko hainbat abesti eskainiko dizkizuegu. Bruce Puljevi, Javier Bustorena, Kirie, William Berdena, Omanium Mysterium, Tomás Luis de Victoriarena, Christus Pactus Es, Orlando Vilasorena, Ubi Caritas, Ola J. Lorena, Aita Gurea, Aita Madinarena, Se equivocó la paloma, Carlos Guastavinorena, eta esnamigo, abesti errosia profesional. Honen ondoren, bigarren zatiari ekingo diogu. Hemen, John Leviten misa festiva abestuko dugu. Gero, hobeto aurkeztuko dugun Silvia Hernández piano jolea landuta. Besterik gabe, eta zuen gustukoa izango delakoan, hasiera emango diogu emanaldiari Iñaki Maidaganen zuzendaritza.
ikasketak Elgoibarko musika eskolan hasi zituen, eta erdi eta goi mailako ikasketak Donostiako goi mailako musika konserbatorioan amaitu. Piano eta solfeo, laguntza eta bat-bateko goi mailako irakaslea da. Piano berkuntza, pedagogia musikala eta improvisazioko hainbat ikastaroetan parte hartu du. Era berean, piano eta jazz harmonian hasi du. Zuzendari gisa ere formatua dago Euskal Herriko Abesbatzen Federazioaren abesbatzen zuzendaritza ikastaroetan, hainbat zuzendari euskaldun eta atzerritarren eskutik. Urte askotan, lengoaia musikala eta koral taldeetako irakaslea izan da, Gasteizko Bedruna Musika Eskolan eta DBH-ko Sagrado Corazon ikastetxean. Bere irakasle lana Gipuzkoa eta Arabako hainbat abesbatza misto eta haur abesbatzako zuzendaritzarekin aldi berean egin ditu. Ezoziko ama abesbatza Soraluze, kanta-kantari Eskolania Bedruna, Gasteiz, eta koro kanta-kantoron, Gasteiz. Euskal Herriko bokalia taldeko ahots zurien partaidea da. Gasteizko musika profesionala eta Bilboko Juan Crisostomo de Arriaga Konservatorioan lengoaia musikala eta piano klaseak eman ditu. Gaur egun, Elgoibarko Inazio Bereziartua musika eskolako eta Ondarroako BHI institutuko irakaslea, hainbat taldeetako piano jole laguntzailea eta Elgoibarko musika bandaren piano jolea da. Besterik gabe txalo bero bat. in